Bueno, kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri Santeno Museora. Ongi etorri ere hitzaldi hau streamingez jarraituko duzunoi. Gaur gure artean Ander Izagirra daukagu, eta berak eskainiko digun hitzaldiaren izenburua hauxe da, Euskal Txirrindulariak turraren historioan. Elizan, inauguratu berri dugun bizikletak aldi baterako erakusketaren programazioaren baitan eskaintzen dugu hitzaldi hau. Eta, ez dakit aukera izan duzuten Elizatik pasatzeko, binon bertan erakusten dire 80 txirrinda, Amador Tolosa bildumakoak direnak, eta txirrinda mota ezberdinak daude bertan, batzuk baskoutzuk txirrindularitzarekin zerikusia dutenak, badire batzuk ere bai turran parte hartu dutenak, binon beste mota batzutako txirrindak ere badaude. Batzuk oso kuriosoak, lanbide konkretu batzuei lotuak. Suposatuko duzuenez, bai erakusketa eta bai hitzaldia, Frantziako turraren Grand Depart edo irtera handiarekin bat datoz, aurten Euskal Herritikan aterako bai da. Gaurko hitzaldian, turraren hainbat gertakari, bitxikeri, historio ezagutzeko aukera izango dugu. Eta, Anderren hitzetan, zuk esaten duzun bezala, Euskal Txirrindulariek denetatikan dastatu edo bizitu dute turrean, ez? Tragedia, komedia, epika, eta desiatzen gaude zuri entzuteko. Binon, hitza pasa aurretikan, aurkezpen txiki bat egingo dut, ziur nago zuetako askok ondo ezagutzen duzutela. Ander Izagirre, Donostiarra, bera idazlea eta kazetaria da. Hainbat liburu idatzi ditu, liburu batzuk bidaiaren ingurua dire, eta txirrindularitzari buruzko liburuak ere bai idatzi ditu. Besteak beste, Beruna Patrikan, beste liburu bat oso titulo xelebrarekin, nola irabazi giroa idio dola edanda, eta Pirenaika. Azken liburua, Elkano herriari itzulia, hortan ere bai txirrinda ez duzu aparte utzi, ez? Zurea da hitza, eskerrik asko, Ander. Eskerrik asko, bai. Eskerrik asko museoari eta denoi etortzeagatik. Agerikoa da bizikleta zaleak zaretela, ze ziklista batek ez du inoiz lehenengo postuan jarri behar, haizearen kontra ez jartzeko, eta hemen lehenengo hilaran ez da inor jarri. Deno jarri zarete gurpilean. Bai, nik kontatu nahi dizuet pixka bat, Euskal Txirrindulariek turran izan dituzten gora berak, ez bakarrik kirol gertakariak, baita ere zer gertatzen zen inguruan, ze testu ingurutan gertatzen ziren, ze kirolaren bidez eta bereziki txirrindularitzaren bidez asko jakin daiteke gure historiari eta gure gizarteari buruz. Museo batean gaude, hori asko zaintzen duena, gizartearen bilakaera nola izan den, erakusketa benetan oso ondo dago, asko gustatu zait, eta hau da pixkat nire asmoa, turraren aitzakian. Le Grand Depart benetakoa izan zen hau, 1903koa, badakizue lehenengo turra 1903an abiatu zela. Nola sortu zen turra? Jakingo duzu gutxi gora bera, pixka bat azalduko dizuet, turra izan zen marketing estrategia bat. Izan zen, azken finean, periodikoak saltzeko abentura bat. Garai hartan, Parisen baziren hainbat egunkari leian aritzen zirenak, eta, hau adibidez, loto, azpian ez duzu ikusiko, letra txikitan dago, baina automobil, ziklismo jartzen du. Hauek antolatzen zituzten, bai, automobilentzako lasterketak eta ziklistentzako lasterketak. Eta sartu ziren halako lehia batean, ea zeinek asmatzen zuen lasterketarik deigarriena, basatiena, erakargarriena irakurlentzat. Eta hasi ziren, Paristik Rubera adibidez, Paris-Roubaix asmatu zuten. Asmatu zuten Paris, Brest, Paris, joan da etorri, 1200 kilometro jarraian. Alik eta basatiena, Gero joan ziren, Paris, Bordele eta asmatzen, Eta periodiko batek bat antolatzen zuen, besteak bestea, zergatik, gero jende asko joaten zelako kioskora abentura horien berri irakurtzera, eta tiradak asko handitzen ziren, orduan hori zan negozioa, periodikoak saltzeko olako kirol gertakariak asmatzea. Eta azkenean, loto
egunkariko kazetari bati okurritu zitzaion, jode, zergatik ez dugu egiten lasterketa bat, baina etapaka Frantzia guztiari buelta emango diona. Hori orain, ematen du oso gauza evidentea dela, baina norbaiti okurritu behar zitzaion. Egingo dugu karrera bat etapaka, eta Frantziari buelta. Hori izango daia, bueno, izan zen sekulako arrakasta, ez? Jendea joaten zen periodiko pila erostera, jakiteko, garai hartan, notizia jasotzeko modu ia bakarra egunkariak ziren, eta, bueno, asko saltzen zuten, eta gainera publizitate pila saltzen zuten periodikoek, ez? Bizikleta saltzaileak, kotxe saltzaileak, hau da, negozio ekonomiko baten aitzakia zen, ez? Turra sortu zenean, nola geunden hemen, Euskal Herrian, Donostian, ze tradizio, zer ezagutzen genuen ziklismoari buruz, niri oso harrigarria egiten zait, ze goiz jaso genuen hemen txirrindularitzaren pasio hori edo jarduera hori, ez? Donostian zentratuko naiz hasieran, badago personaje klabe bat Donostian, eta da, ezagutuko zuen Messier Comet, Comet bizikleta denda, lehen abenidan urte askoan egon dena, Comet San Frantses bat Donostiara etorri zena, eta hark montatu zuen Alderdi Ederreko belodromoa. Irudia aurkitu dut, Aunamendi entziklopedian jartzen du belodromo de Alderdi Eder, 1887. Orduan ja lasterketak antolatzen ziren. Belodromo bat, Cometek Frantziatik ekarri zuen ohitura hori, ez? Lehenengo ziklistak. Horrelako bizikletak erakusketan dauzkazue. Hortik aurrera, urrengo belodromo, bigarren belodromo bat eraiki zuen non eta Atotxan. Atotxako belodromoa. Argazki hau ez da Atotxakoa, ez dut aurkitu argazki honik Atotxako belodromoarena. Hau da Pariskoa, baina lotura bat dago. Messier Cometek Paristik ekartzen zituen Donostiara garai hartako ziklistarik entzutetsuenak, izarra handienak, ez? Garai hartan pista zen nagusia, lasterketak pistan, belodromoan egiten ziren, hau adibidez da Eduard Jacquelin, garai hartako supertxapelduna. Eduard Jacquelin Donostiara etortzen zen hemen lasterketak horritzera, orduan Donostiko jendeak zeukan ezagutza ziklismoa jaiotzen ari zen lekutik zuzenean jasotakoa, ez? Atotxako belodromo hori egin zuten, eta Messier Comet horrek beste gauza bat egin zuen. Fundatu zuen beste persona batzuekin txirrindularitza, lehenengo txirrindularitza kluba, Klub Ziklista San Sebastian. Hauek dira Klub Ziklista San Sebastianeko partaideak, baina argazki honek badauka trampa edo misterio txiki bat. Kopa bat jasotzen ari dira, Klub Ziklista San Sebastianeko kideak, norbaitek badaki ze kopa den hori, ze sari den hori? Bai, Erregaren kopa zerena, futbolarena, ez? Badakizue Realak irabazi zuen lehenengo kopa, futbolean, irabazi zuen Klub Ziklista San Sebastian izenarekin. Zergatik? Orduan ezan Reala deitzen, zan Sociedad de Fútbol de San Sebastian, hasieran. Ez zuten buru hautsi izen bat asmatzeko, ez? Sociedad de Fútbol de San Sebastian, kitxo, ez oso kreatiboa. 1909an, kopan parte hartzeko baldintza zen, klubak gutxienez urte bateko izan behar zuela, urte bat izan behar zuela, ez? Eta ez zuen betetzen. Orduan, futbolariak joan ziren Cometen gana, eta baimena eskatu zioten. Jode, aurkeztu gaitezke futbol kopara Klub Ziklista San Sebastianen izenarekin zuen bazkide bezala, eta bai noski. Orduan Realak, gero Reala izango zenak irabazi zuen kopa Klub Ziklista San Sebastian izenarekin. Handik 3 urtera, begira nolakoa den futbola, ze orojalea den, nola jaten duen dena, Atotxako belodromoa bota egin zuten futbol zelaia egiteko. Osea, begirazte eskerronekoak izan ziren futbolistak. Kopa irabazi eta belodromoa bota. Osea, hiri honetan ziklismoa futbola jaio da ziklismoaren hondakinen gainean, baina modu literalean. Osea, belodromoa bota eta estadioa eraiki. Eta badakizuen Messier Comet horrek maldizio famatu bat bota zuela. Ez Realak ez du inoiz txapelketarik irabaziko. 80 urtez, 70 urtez egia izan zena, ez? Bueno,
kontestu horretan, Klub Ziklista San Sebastian, belodromoak, eta Euskal Herrian ere baziren beste osagai batzuk ziklismoa oso gertu bizitzeko. Bueno, hau ez da Atotxako belodromoa, hau da Atotxako futbol zelaian, 60ko hamarkadan, noizean behin montatzen zuten belodromo portatil bat. Hau da, jarri eta kendu. Hau da, Bahamontes, Espainiako bueltako etapa bat irabazten Atotxako futbol zelaian. Belodromo bat montatzen zuten, eta kasu honetan, Bahamontesek irabazi zuen. Atzean ikusten da, Mujika, fabrika, gero Peña Mujika eta horti dator, han jartzen zen jendearena. Zer zegoen hemen inguruan, adibidez, arma fabrikak. Orbea zer zen? Orbea zen armak fabrikatzen zituen enpresa ezagun bat, Eibarren, noski. Gero aldaketa industrial bat egin zuten, eta armen ordez bizikletak fabrikatu zituzten. Orduan, Euskal Herrian, ez da kasualidadea, Europan, zeintzu dira Europako gune beroak ziklismoaren sorreran. Beti dira, zona industrialak, burgesak, ekonomikoki, oparoak direnak, Italia iparraldea, Belgika eta Flandria ingurua, Frantzia, hau da, eta kasuntan Euskal Herrian, Katalunian ere, Volta Katalunia oso goiz asmatu zuten, hau da, gizarte oparo bat behar da, dirua eta denbora libera daukana kirolean hasteko, ez? Eta, hemen bazegoen industria hori, bizikleta industria gainera, gero Orbeak dirua jarriko zuen kirol taldeak sortzeko, babesteko. Egunkariak ere bazeuden. Ia beti egunkari bat izan da kirol lasterketa handienak sortu dituena. Turra loto egunkariak, Italian Giroa la Gazzetta dello Sportek, eta kasu honetan Excelsior diario deportibo horrek sortu zuen Euskal Herriko itzulia 1924an. Por cierto, datorren urtean 100 urte. Eta uste dut horri ez diogula inolako jaramonik egiten. Turra bai, eta gero hemengoa aztuta daukagu, erabat, ez? Total, osagai horiek guztiak zeuden. Industria, dirua, fabrikanteak, esponsorrak, Orbea bezalako bizikleta fabrikatzaileak, egunkariak, lasterketa antolatzaileak, Frantziaren gertutasunak ekartzen zituen hango zeak. Eta horrela, guk uste duguna baino askoz ere lehenago etorri zen Turra Gipuzkoara. Hau, ez dut esango primizia bat denik, ze informazioa hor dago, baina nik orain dela gutxi deskubritu nuen, Turra Gipuzkoara 1906an sartu zela, laugarren aldian, laugarren edizioan. Bestegunean Diario Vasco aterazun kuadernillo bat eta portadan jartzen zuen, la cuarta vez que el Tour llega a Gipuzkoa, bada, la quinta. 1906an gertatu zen, egin zuten sartu irtera bat Irundik, orain esplikatuko dizuet. Gizon elegante hau da, Dortinak deitzen zen ziklista bat, begira horre larruzko zorroa, botilak eta nola eramaten zituen. Dortinak zen oso ziklista ona, Turrean hainbat etapa irabazi zituena, hasieran esaten zuten euskalduna zela, euskal herritarra zela, baina ez da gaskoia. Peireoradekoa, Baionatik oso gertukoa, Peireorade, bakizu, igual autopistatik zoazenean Pirinotara, Peireorade dago Baionatik oso gertu, bera gaskoia zen Peireoradekoa, eta 1906ko Turrean, lehenengo aldiz, etapa bat Baionan amaitu zen. Hau da, lehenengo etapa euskal lurretan sartu zena. Etapa horretan bi txirrindulari eskapatu ziren, Truselier eta Dortinak, Peireoradeko ziklista. Peireoraden kontrol bat zegoen. Badakizue garai hartan, kontrolak jartzen zituzten herrietan, ziklistek sinatzeko bestela 1000 trampa egiten zituztelako, edo trena hartu, edo kotxe batera igo, orduan, kontrol batzuk sorpresak eta beste batzuk finkoak jartzen zituzten. Peireoraden kontrol bat zegoen. Orduan, iritsi ziren Truselier eta Dortinak, biak eskapatuta, eta iritsi zirenean, kronika kontatzen du, jende pila, klaro, Peireoraden eta herriko semia iritsi zen lehenengo postuan, Turrean, eta jende pila zai zegoela kontatzen du kronikak, eta, gainera bota zitzaizkien, besarkadak ematera, musuak ematera, alkateak Dortinaki jarri zion ohorezko banda bat, eta, kendu gainetik, eta, sinatu behar dugu eta jarraitu,
helmuga Baionan zegoelako, 35 kilometro aurrerago, bueno, eskapatu zen, hori nik uste dela Marea Laranjaren lehenengo adibidea, osea, jende pila hori Dortinak agurtzera, eta Baionan Truselierrek irabazi zuen etapa esprinean, baina gero deskalifikatu egin zuten, 10 kilometro lehenago zulatu zuelako eta ikusle baten bizikleta hartu zuelako. Eta hori debekatuta zegoen. Orduan, deskalifikatu zuten eta lehenengo euskal etapa irabazi zuen Dortinakek. Etzan euskalduna, baina oso gertukoa, ez? Eta urrengo goizean, Peireoradeko kuadrilla guztiak joan ziren Baionara eta lehenengo Marea Laranja hori egitera. Urrengo etapan, Baionatik abiatu eta helmuga Bordelen zeukan etapa horretan, nik hori ikusiet oso gauza kurioso bat, eta da, Baionatik Bordelera, iparraldera joan ordez zuzenean, hasieran joan ziren Baionatik Irunera. Sartu ziren Irunen, buelta egin zuten iparraldera Bordelera joateko. Orduan, 1906an turra Irundik pasatu zen. Eta hori aurkitu dut garai hartako kronika batean eta Frantziaren turraren historia kontatzen duen liburu batean, baina uste dut hemen erabat ahaztuta daukagula, hori kontatzeko dago, ez? Irundik pasa zela, eta Baiona, eta bar. Etapa horretan bukatuko dut Truselier oso haserre zegoen, bezperako etapa kendu ziotelako, eta Dortinaki esan zion, gizona baldin bezala, gelditu bizikletatik eta borroka egingo dugu, ez? Pelotoia gelditu egin zen, boxeo saio bat zeolako, eta Truselier sprinter bezala ona zen, baina boxeolari bezala hobea. Eta eman omen zion ukabilkada bat sudurran eta bota zuen ziplo lurrera, ez? Eta kao utzi zuen Dortinak, eta gero etapa Truselierrek irabazi zuen. Edo nor, ea zein ausartuko zen aurre egiten, ez? Bueno, bau da, lehenengo arrastoak turrarenak gure inguruan. Lehenengo parte hartzaile euskalduna, hor badaude izen batzuk, berriak egin du ikerketa polit bat, eta hor agertzen dira Dartik eta Dukas eta bar. Hoietako bat zen Raimon Etxeberri hau, Baionakoa. Izen horiek ez zuten arrasto hondirik utzi, badirudi, adibidez Etxeberri honek lehenengo etapan parte hartu zuen, baina ez zen klasifikatu. Bueno, badaude hor iparraldeko izen batzuk nahiko ilunak, ez dakigu gauza asko hauei buruz, ez? Baina bai, lehenengo euskaldun pixkat ezagunagoa hegoaldean Vicente Blanco izan zen. Hau, agian ezagutuko duzue. Vicente Blanco, hor bularrean jarrita dauka FAV, Federación Atlética Bizkaina, Vicente Blanco errena deitzen zioten, el cojo. Vicente Blanco, el cojo. Osea, lehenengo bizkaitarraturrean, el cojo. Osea, ondo hasi gera, ezta? Bi istripu izan zituen lanean, bat euskalduna ontziolan lanean ari zela, makina batean sartuzuna, oina eta ezaki, txikitu egin zion oin bat, eta beste oina, ez zaitu izan, Baskonia siderurgian lanean ari zela, beste lan istripu bat izan zuen, altzairu urtuzko barra bat, ez dakit nola pasazitzaion oinaren gainean olako zerbait, eta kiskali egin zion. Total, bi oinak txikituta zeuzkan, baina, oinez zibiltzeko problema zeuzkan, baina bizikleta gainean oso azkarra zen, ez? Oso azkarra zen hankekin, oso azkarra zen buruarekin, kontatzen dute ezaguna zela trikimailu asko egiten zituelako karrerak irabazteko. Adibidez, Espainiako txapelketa irabazteko, talde batean zijoan, lehenengoen artean, baina kontrol mai batera iritsi zirenean, Vicente Blancok esprinta egin zuen lehenengoa iristeko, arkatza hartu zuen, sinatu, eta gero arkatza puskatu egin zion, punta puskatu egin zion. Orduan besteak, txoratu beharrean ibili ziren, arkatz bat bilatu eta sinatzeko, eta bera bitartean eskapatu zen, eta Espainiako txapelketa irabazi zuen Gijonen, ez? Oso arroputza omen zen, karrera luze baten hasieran bere aurkariei esan omen zien, nik beti irabazten dut nik hemen, orduan gaur egingo dudana da, jangabe, lasterketa egingo dut, ezer jangabe. Garai hartan 200-300 kilometroko karrerak ziren. Zer zeukan pentsatuta, bezperan, inorri ezer esan gabe, bere lagunak ibili ziren, ibilbidean zehar, bakailau platerak eskutatzen. Orduan, bera eskapatu zen, eta ibilbide hartako hainbat puntutan, bazekien bakailaua zeukala jateko, ez? Orduan hau da, gure lehenengo dopatua, ez? Bakailauarekin
bakailaoa janez, trampa egin eta, trampa egin, bere lege propio hautsi zuen ziklista, ez? Vicente Blanco errena. Ezaguna da, Vicente Blanco, 1910ko Tourrean parte hartu zuelako, eta Bilbotik Parisera bizikletaz joan zelako. 1000 kilometro egin zituen parte hartzeko. Berak esaten zuen, errepideak Frantzian oso onak dira, eta merkeagoa da bizikletaz joatea, eta, hola entrenatuko naiz, eta bizikletaz joan zen, ez? Eta garai hartan, joaten zen Bartzelonara, Valentziara, lasterketak korritzera beti bizikletaz, eta Parisera ere bai. Baina, Tourra beste kontu bat zen. Iritsi zenean, nahiko nekatuta iritsi omen zen, lehenengo etapan parte hartu zuen, Parisetik Ruberako etapa, eta ez zen klasifikatu. Denboraz kanpo iritsi zen, lehertuta abiatu zen ja Tourraren hasieran. Eta berak esan zuen, ezin izan nuen ezer egin hain ondo elikatutako basapiztien kontra, ez? Osea, gozea zen obsesioa, zer jan. Halako etapa luzeak ziren, beti jana zen obsesioa. Orduan, Bilbora bueltatu zenean, egin zioten omenaldi bat, bankete handi bat, eta bankete horren kronika irakurri nuen, eta oso divertigarria da, ze kontatzen du menua, eta kontatzen du Vicente Blancok, hasieran, lehenengo platera paella, comió con abundantes tropezones, 2 platos de paella, eta, gero, ez dakit, legatza, ez dakit, gero bi txuleta jan zituen, piperrak eta guzti, eta janda, jateko obsesio hori zeukaten ziklistek garai hartan, ez? Bukaeran, fruta atera zioten, eta esan omen zuen, la fruta pa los monos, ez zuen fruta nahi, ez? Zigarro bat atera zuen, tripa hola puztuta, zigarroa erre zuen, lasai, eta halako batean, ikusi zuen atzeko atetik, zerbitzariak sartzen, halako portzelanazko bandeja handi batzukin, eta hori ikusi, eta hasi omen zen, ia negarrez, joder, osea, tripa puztuta, eta esan omen zuen, a ver avisau que había arroz con leche, no? Hori izan Vicenteren obsesioa, ez? Salto egingo dugu, hau da Francisco Zepeda, Tourra bukatu zuen lehenengo euskalduna, ez dakit iparraldean beste norbaitek agian bukatuko zuen, hegoaldekoa uste du lehenengo euskalduna dela, baina hau ez nago oso seguru, baina bai, Bizkaitarra, enkarterrietakoa, 1930ean bukatu zuen Tourra, Espainiako selekzioarekin, garai hartan selekzio nazionalak izaten ziren parte hartzen zutenak, eta, Zepedak beste ogibide bat zeukan. Zepeda zan Sopuertako bake epailea edo juez de paz, epaile municipal bat edo, ez? Bulego batean egiten zuen lanbide erosoa, soldata ona, beraz, Tourra bukatu zuen, baina gero bulegora bueltatu zen, ez? Bere aita omen zenan esaten zion utzi bizikleta hori astoen lana da, eta bueltatu bulegora, baina berak sekulako grina zeukan txirrindularitzarekin. Berriz bueltatu zen Tourra korritzera, kasu honetan Espainiako selekzioak ez zuen hautatu, baina independiente moduan eman zuen izena Tourrean, ez? Eta bizitza disfrutatzeko grina horrekin, Tourra korritzeko grina horrekin, azkenean izan zuen istripu mortal bat, ez? Oso historio tristea eta paradogikoa da, ez? Holako pasioarekin. Galibierren gertatu zen, argazki hau Galibierren da urte horietan, aldaketa klimatikoaren pistak ikusi nahi badituzue, begiratu orain dela 100 urteko Tourreko argazkiak, eta beti Galibierren eta beti dago lako elur pareta handi bat, ez? Gaur egun uztailan normalean ikusten ez dena, ez? Galibier jaisten, Zepedak istripu bat izan zuen, bihurgune batean kontrola galdu zuen eta lurraren kontra buruarekin jo zuen. Berriz ere bizikletara igo zen, martxan jarri zen, baina berehala zorabiatu egin zen, konortea galdu, eta kotxe batean eraman zuten Grenobleko ospitalera. Burezurra hautsita zuela ikusi zuten, 3 egun pasa zituen ospitalean eta hil egin zen azkenean, ez? Historia horren atzean, gelditu zen misterio ilun xamar bat, ez zen oso ondo argitu zer gertatu zitzaion Zepedari. Argazki honetan Zepeda dago pintxazo bat konpontzen, eta izan dezake zerikusia bere heriotzarekin. 1935ean gertatu zen hau, eta esaten dutenez, kronikak esaten dute, urte horretan
erorketa eta pintxazo pila bat gertatu ziren. Zergatik? Urte hartan lehenengo aldiz, turreko antolatzaileek aluminiozko gurpilak eman zizkieten txirrindulariei. Ordura arte egurrezkoak ziren. Aluminio hori beroarekin edo mendi bat jaisten asko frenatzen zutenean, sutan jartzen zen, oso bero jartzen zen. Tubularraren kola urtu egiten zen eta tubularra atera egiten zen askotan edo lehertu. Horregatik, tur horretan egon ziren hainbat erorketa, istripu, zulatu eta bar, ez? Eta badirudi zepedari hori gertatu zitzaiola. Jaitsiera batean tubularra edo lehertu edo askatu egin zitzaion eta erori egin zen abiadura bizian, ez? Hil zenean, hurrengo egunean turrak egurrezko gurpila jarri zizkien berriz ziklista guztiei, ez? Beraz, hor zerbait egongo zen, ez? Baina, bueno, etzen argitu. Hemen dago zepeda gaixoa Grenobleko ospitalean. Lehenengo, turraren historian izandako lehenengo hildakoa. Horregatik esaten genuen, denetatik komikoa, tragikoa, epikoa gertatu zaiela txirrindulariei, euskaldunei bestei bezala, ez? Turrean. Erdian dagoen hori da Federico Ezkerra. Hau ere, enkarterrietakoa, zepeda bezala, Orbea taldea, nahi ikusten, Orbeak dirua jartzen zuen taldeak ateratzeko. Federico Ezkerra izan zen lehen euskal txirrindulari handia esango nuke. Lasterketa pila bat irabazi zituen, 80 baino gehiago, turrean igotzaile onenetakoa izan zen, baina problema bat zeukan. Hemen, bere argazki bat Galibier igotzen, eta behan, frantsesez jartzen du, Ezkerra, hori, ez el rey de la montaña, 1926an, Gran Vainqueur du Galibier, Galibierren lehenengoa izan zena, 1924an bezala, eta galdu zuen bere bentaja guztia jetxieran eta lautadan Grenoblera iristeko. Garai horietan, etapak ez ziren inoiz mendian bukatzen. Beti hiri handi batean. Orduan, Galibier igotzen zuten, baina gero Grenobleraino joan behar zuten 1 kilometro. Orduan, eskalatzaile onak zirenak, gero atzekoak antolatzen ziren, jazarpena egiten zuten eta harrapatzen zituzten, ez? Eta Ezkerrak beti Galibierreko rekorra utzi zuen eta son handiko igotzailea izan zen, baina ez zuen etapa bat irabaztea lortzen. Beti harrapatzen zuten jetxieran eta lautadan. 1926an lortu zuen Niza-Kan etapa batean, kasu horretan mendatea, zona hori ezagutzen baduzue, kostatik oso gertu, mendi handiak daude, orduan mendia igo eta Kanera jaistea besterik ez zuten egin behar, eta han irabazi zuen euskaldun baten lehenengo etapa. Oso data berezian irabazi zuen etapa hori. Argazki hau txuri-beltzean dago, Espainiako selekzioarekin aritu zen, baina Espainiako maillot hori etzan gorria eta horia. 1926an gaude, gorria, horia eta morea zen, Errepublika garaiko koloreak. Noiz irabazi zuen etapa? 1926ko uztailaren 19. Hau da, gerra zibila hasi eta hurrengo egunean. Ezkerrak egin zuen 30 kilometroko ihesaldi bat etapa irabazteko. Baina gero, urte terdiko eskapada bat egin zuen etxera bueltatu gabe gerra hasi zelako. Eta Frantzian gelditu zen Espainiako selekzioko beste txirrindulari asko bezala, ez? Hemen ikusten duzu liburu honen azalean, ezkerrekoa da, kasu honetan, Republikako maillotarekin. Hau da, 37ko turrean erabili zutena, Frantzian gelditu ziren, ez ziren etxera bueltatu, eta turra baino lehen manifesto bat sinatu zuten esanez Errepublikaren alde zeudela eta jasotako sariak izango zirela gerran umezurtz gelditu ziren aurrentzat. 37ko turro hori oso berezia izan zen, selekzio espainolako ziklistentzat, gerra zegoelako. Eta gertatu ziren oso gauza bereziak. Adibidez, argazkian ikusten dena da Mariano Cañardo, Herriberriko katalana, Katalan de Olite, deitzen zioten, Nafarroan Oliten Herriberrin jaiotakoa, gero Katalunian bizitu zena. Eta argazki hau dago, Frantzia eta Espainia arteko mugan, Puigcerdà eta Bourg-Madame artean. Tur hartako etapa bat Bourg-Madamen hasi zen, eta gerra betean, etorri ziren soldadu errepublikarrak mugaraino joan ziren turra ikustera, eta Espainiako selekzioko ziklista errepublikanoak agurtzera.
Cañardok bazeukan koñatu bat gerran, eta ez zeukaten bere notiziarik azkeneko hilabetetan. Ez zekiten koñatua non zebilen. Hemen, ona etorri zen Cañardoren koñatua, Marian hori esatera, bizirik nago eta Kataluniako frontean ari naiz gerran, ez? Nik ez dakit argazki honetan eskua ematen ari zaiona koñatu hori den edo beste norbait, baina bueno, izan daiteke. Orduan, Turra Burmadamera iritsi zen, handik abiatu zen etapa bat, Mariano Cañardo, Nafarroan jaiotako ziklista honek bere koñatua ikusi zuen, eta zeinek irabazi zuen etapa hori Pirinioetan? Mariano Cañardok. Eta hurrengoa Berrenderok, Madrilgo ziklistak, ez? Oso republikano ere bai. Beraz, emozio politiko indartsuko garaiak ziren, ez? Eta, bueno, soldadu errepublikarra joan ziren, kasu honetan, marea laranja baino gehiago, marea berdea edo kakia, gerra garaian zeudelako, ez? Baina, Turrak beti inguruan gertatzen ziren, gertakari sozial, politikoak eta islatu izan ditu. Bueno, gerra pasa dugu, eta argazki honetan dago, ziklismoaren historian askotan erabakigarria izan den eszena bat edo gertaera bat. Eta da, trena badatorrela. Trena dator, hesia jaisten hasi da, eta ziklista batzuk pasatzen saiatzen dira, ez? Eta horrek erabaki dezake lasterketa baten emaitza. Debekatuta dago, hesi azpitik pasatzea, baina, bueno, hor aurrean ikusten da bat, ja pasa dena, ez? 1953ko Turrean, Larun zen, ezautuko duzu, Obizka azpian dagoen herri horretan, garai hartan trena zegoen, orain ez dakit dagoen, trenbidea dagoen, ustez ez dagoela trenik orain. Tropela Obizki gotzera zijoan, Pirinioetako lehenengo etapan, eta buruan zijoan ziklista batek kanpaiotxa entzun zuen, lin, ostras, barrera hesia jaisten, trenarena. Eskapatu zen korrika, eta pasatu zen trenbidearen azpitik, hesiaren azpitik, eta eskapatu zen. Ziklista hori zen Jesus Loroño. Jesus Loroño handia. Eta berak esaten du, etzela kasualidadea izan hori. Zergatik, Loroño joan zen gregario bezala, Espainiako selekzioan, baina beste batzuei laguntza ematera. Pirinioak hasi baino lehen, sailkapeneko azken postuan zegoen Loroño, 100. Zergatik, lehenengo astea pasazuelako bestei laguntzen, pintxazoa zeukan jefeari gurpila ematen, eta sailkapenean 100 zegoen. Baina Pirinioak iritsi zirenean esan zuen, nik bilatu behar den nire aukera. Orduan, joango naiz tropela aurrean oso adi, eskapadak eta rapatzeko, eta trena bazetorrela ikusi zuenean, eskapatu zen, justo tren aurretik pasa zen, tropela gelditu zen atzean, 2 minutuko bentaja lortu zuen, hasi zen Obizken gora, baina Loroño oso igotzailona zen, eta ez zuen etapa irabazi trikimailu horrengatik bakarrik. Obizke igo zuen, atzetik izar guztiak gerran ari zirela, Bartali, Okers, Robik, Koblet, batalla handia egon zen egun horretan, Loroñok eutsi zion abantailari eta handitu egin zuen, eta Kotereten irabazi zuen 6 minutuko aldearekin. Eta hau izan zen, Pirinioetan lortutako garaipen handi bat. Loroño bai izan zen, nik uste dut beste mugarri sozial bat dela, ez? Turra eta Euskal Herriaren arteko lotura horretan. Zergatik? Loroño nik esango nuke izan zela, lehenengo gizartea zatitu zuen idolo hoietako bat, ez? Loroñoren garaian, beste ziklista handi bat sortu zen, Turrean importantzia handia zeukana, eta Espainian idoloa zena, Bahamontes, ez? Hor, Bahamontes da, aurrean doan ziklista hori, argazki hau oso kuriosoa, esplikatuko dizuet zer gertatzen ari den hemen. Loroñok irabazi zuen etapa hura, mendiko sailkapena irabazi zuen, 53an, baina aurrengo urtean Bahamontesek irabazi zuen mendiko sailkapena. Eta oso tur on egin zuen Bahamontesek. Orduan, Espainiako selekzioan hasi zen gatazka. Zein izango da jefea hemen, Loroño edo Bahamontes? Beraien arteko borroka hori Espainiako bueltan lehertzen zen batez ere. Claro, Turrean Espainiako selekzioa zen, ekipo berean joaten ziren. Baina bueltan, bakoitza bere aldetik, eta ibiltzen ziren bata bestearen kontra errukirik gabe. Loroñok buelta bat irabazi zuen, Bahamontesek ez zuen inoiz irabazi, Espainiako bueltarik, baina 56an, argazki hau aterata dagoen urtean,
Loroñok bere bigarren buelta hori galdu zuen oso modu berezian. 13 segundugatik galdu zuen. Azkeneko etapan eskapatu zen Soiluben gora Bilbora iristeko, minutu terdiko bentaja lortu zuen, eta gero pintxazo bat eduki zuen eta Bilbo sarreran harrapatu zuten. Gero jakin zuen Conterno, hau da, atzean dagoen ziklista hau italiarra bat da, Angelo Conterno, hori zen liderra, azkeneko egunetan erdi gaixo zebilen, indar gutxirekin, eta gero kontatzen zuten, italiarrek Belgikako ekipoa erosi zutela Conterno hori laguntzeko. Eta Soiluben gora, ibili omen ziren Belgikarrak Conterno bultzatzen, ez? Eta orduan, multa bat jarri zioten, baina azkenean, buelta irabazi zuen 13 segundugatik Loroñoren aurretik. Eta gero publikatu zuten argazki hau. Eta zer ikusten da argazki honetan? Bahamontes, Loroñoren etxaia, Conterno hori, esan zion, zu heldu eta eramango zaitut aldapan gora Loroñoren bila joateko. Oda, hemen, Bahamontes ari da Conterno remolkatzen Loroñoren atzetik joateko. Eta hauek izan bat zuten turrean taldekide, pentsan olako gerra zeukaten, ez? Orduan, olako zatiketa handi bat egon zen, garai hartan loroñistak eta bahamontistak, ez? Lehenengo aldiz, hemen inguruko ziklismoan. 59an, Dalmazio Langarika bilbotarra zen Espainiako hautatzailea, eta erabaki zuen, etzela Loroño turrera joango, Bahamontes joango zela, eta zer gertatu zen? Langarikak bizikleta denda bat zeukan Bilbon, eskaparatea harrika puskatu zioten, mehatxuak egin zizkioten, sekulako iskanbila montatu zen, ez? Borrokak eta bar. Loroño ezan turrera joan, eta turura Bahamontesek irabazi zuen, orduan ondo atera zitzaion. Baina sekulako zatiketa soziala egon zen Loroño eta Bahamontesen aitzakian. Bahamontesen urtean, Euskaldun batek etapa bat irabazi zuen, siberutar batek, Marcel Kell, eta gainera Baionan irabazi zuen. Siberutar bat Lapurdin garaile. Beste epoka bat oso esanguratsua gure txirrindularitzan. Ez dakit ezagutzen dituzuen hemen argazkiko ziklistak, bat edo beste, aurrean Luis Otaño, atzean uste Gabika dagoela, ez dakit nor gehiago, Otañok etapa, errenteriko Luis Otañok etapa bat irabazi zuen, 76an, Gipuzkoar bat etapa bat irabazten, baina gainera, eta hau da niretzat berezia, talde Gipuzkoar batekin, Fagorrekin, ez? Hasi gera, euskal talde handien garaian, eta hau niri oso deigarria egiten zait. Ez dakit konturatzen garen, ze balio, ze meritu zeukan, Fagor eta Kas bezalako bi talde, nola ibili ziren urte askotan, turreko talde onenen artean, oso emaitza onak lortzen, ez? Eta gainera, txirrindularitza ulertzeko modu nahiko berezi eta nahiko propio batean. Fagor badakizue, Arrasateko kooperatiben hazia izan zela Fagor, espiritu kolektibo hori zeukaten kooperatibismoarena, eta behin Ramon Mendibururi elkarrizketa bat egin nion eta kontatu zidan, Ramon Mendiburu txirrindularia izan zen, bai Fagorren, bai Kasen. Eta esaten zidan, neguan, Arizmendiarreta Apaiza, kooperatiben mugimendua sortu zuena, txirrindularien gana joaten zela, halako diskurso bat ematera, talde espiritua goraipatuz, kolaborazioa, harmonia, beti kolektiboa, hau da, taldea zen importantea, ez figura bakar bat, ez? Eta hori benetan horrela jokatu zuten, ez? Kuriosoa da, zein da Fagor taldeko argazkirik, irudirik famatuena? Segurazki hau, ez? Ez da ziklista bat, garaipen bat ospatzen, taldea da. Erdian dagoena Luis Ocaña da, ziklista handia, Fagorrek ambizio handia zeukan turrera joan zenean, turra irabazteko asmoarekin joan ziren, Luis Ocaña fitxatu zuten, Ocaña gero tur bat irabazi zuen, Merckxen arerio handienetako bat zen. Egun honetan, erorketa larri bat izan zuen, odoletan gelditu zen Goitibera, hemen ikusten da hobeto odola, eta arrastaka eraman zuten helmugaraino, ez? Hor, Ocañaren ezkerretan dagoena ezagutuko zenuten, Txomin Perurena orain dela gutxi hil zaiguna, ezta? Fagorren, gero Kasen egongo zen.
Baina hau zen, Fagorren irudia zen taldea, ez? Talde bezala jokatzen zuten. Eta kasekin antzeko zerbait gertatzen zen. Zer gogoratzen dugu kas taldeari buruz? Bueno, hemen Angelen Maillota, gero buelta bat emantzazu, hola ondo ikusteko. Oso ziklista onak zeduen kasen, baina ezin zuten Merckxen kontra. Orduan, bueno, talde indarra, talde estrategia egiten zuten, ziklista pila bat erasoan, oso talde erasokorra, eta beraientzat importantena zen taldekako sailkapena irabaztea. Garai hartan, orain baino askoz ere garrantzitsuagoa zen, garrantzi handiagoa ematen zioten, eta kasek 4 aldiz irabazi zuen taldekako sailkapena turrean, 2 aldiz giroan, eta 10 aldiz Espainiako bueltan. Beti taldea, ez? Hori oso deigarria da, ze ziklismo azken finean, bai, taldeka korritzen da, baina irabazlea individuala da. Baina taldearen garrantzia beti, ez? Txirrindulari handiak egon ziren kasen, euskaldun asko, hemen Gandarias, 5. izan zena, hemen Jose Manuel Fuente Tarangu, Asturiarra, Edi Merckxen aurkaririk gogorrenetako bat, Txomin Perurena, Miguel Marilasa, garaipen pila bat lortu zituzten, Perurenak Mendiko Saria turrean eta beste dozenaka garaipen, Lasak 2 etapa irabazi zituen turrean, giroan eta bueltan ere bai, baina ez ziren kapaz Merckxi irabazteko, ez? Baina Merckxek beti zeuzkan inguruan kaseko txirrindulariak, hemen ikusten da. Hau giroan da, pareta hori ez da uztailan, elur pareta hori. Baina, bueno, kas beti saiatzen zen, 2 edo 3 ziklistakin, egun batean batek erasotzen zuen, beste batean besteak, talde bezala indar hori zeukaten. Kontatzen dute baita ere, gero, Kas eta Fagor oso historio polita kontatu dizuet, talde espiritua, kolaborazioa eta bar, baina gero beraien artean, kontatzen dituzte sekulako astakeriak. Batez ere, zuzendarien artean. Hau Ramon Mendiburu kontatutakoa da, eta beste ziklista asko kontatutakoa. Espainiako bueltan ere, Kas eta Fagor bata bestearen kontra. Eta Mendiburuk esaten zuen, Fagorreko bat eskapatzen zenean, Kasekoak bere bila. Kaseko bat eskapatzen zenean, Fagorrekoak bere bila. Eta frantses bat eskapatzen zenean, denak elkarri begira. Zeinek irabazten zuen Espainiako buelta? Frantsesak. Orduan, buelta beti galtzen zuten, elkarren arteko lehia horretan elkarra anulatzen zutelako. Momentu batean gertatu zen, Langarika zan Kaseko zuzendari mitikoa, Fagorren Periko Matxain zegoen, buelta batean, ibili ziren kotxe bat bestaren kontra joka, kotxe batek bestea errepidetik atera zuen, ez dakit Kasekoak Fagor edo Fagorrekoak Kas, eta Ramon Mendiburu kontatzen du gero gauean, ziklistak, modu klandestinoan, elkartzen zirela 2 ekipotakoak, zuzendariek ezer jakin gabe, pakea egiteko, esateko, ostras, ez dugu horrela jarraitu behar, gure zuzendaria nahiko tematuta daude honekin, baina, bueno. Fagorreko beste txirrindulari batek lortu zuen beste momentu handi bat Euskal Txirrindularitzarena turrean. Irungo Jose Maria Errandoneak, ez? Irabazi zuen 77ko turreko aitzin etapa, prologoa. Lehenengo aldiz egin zen prologo bat, hau da, erlojupeko oso motz bat. Izan zen oso historio polita, batetik izan zelako lehenengo mailoto horia, Euskaldun batek jazten zuen lehenengo mailoto horia, eta oso sorpresa handia izan zen. Erlojupeko oso motza zen, eta ia gauez egin zuten, gaueko 10 bukatu zen. Hiri baten farolen argipean egin zuten. Erlojupeko horretan, denborarik onena Raimon Pulidorrek egin zuen. Pulidor, gaxoa, badakizue, beti 2. gelditzen zen ziklista hura zela, ez? Pulidorrek 8 aldiz zapaldu zuen Parisko podioa, 3 aldiz 2. izan zen, 5 aldiz 3. 16 urteko tarte batean. Osea, gaixoak pasa zituen 16 urte turra irabazteko zorian, ez zuen turra irabazi, baina ez zuen mailotoria ere egun bakar batean ere jantzi. Hau zen Pulidorren maldizio ezaguna, ez? Mailotoria egun batean jantziko du, behintzat. Ez zuen inoiz jantzi mailotoria. Beti erorketa bat, desgrazia bat edo pintxazo bat, beti zerbait gertatzen zitzaion, ez? Beti 2. Bueno, Pulidorrek egun horretan markarik onena ezarri zuen, gaueko 10 kazetariak notizia idatzita zeukaten, azkenean Pulidor mailotoriarekin, eta azkeneko ziklisten artean
errandonea hau agertu zen, jendeak ez zuen asko ezagutzen, pistatik zetorren oso txirrindulari indartsua zen, erlojupekoetan oso indartsua, belodromoan, persekuzioan eta jazarpenean oso ona, eta irabazi zuen aitzin etapa hori, eta berak esaten zuen, klaro, jendeak gogoratzen nau, ni naizelako Pulidorri mailotoria kendu ziona, noski. Eta Pulidor gero, badakizu oso maitatua izan zela Frantzian, Anquetilek 5 urri irabazi zituen, Pulidorrek ez zuen inoiz irabazi, eta orduan frantsesek Pulidor maite zuten. Eta Pulidor konturatu zen bere fama zergatik izan zen hain handia. Eta oso esaldi azkar bat, inteligente bat esan zuen. Esan zuen, nik Tour bat irabazi izan banu, inorren litzateke nirekin gogoratuko. Egia da, ez? Ziklista asko daude Tour bat irabazi dutenak eta ahaztuta dauzkagunak, baina Pulidor historian oso sartuta daukagu, ez? Eta errandoneak mailotoria kendu zion, baina antza denez mailotori horren maldizioa ere jaso zuen. Ze urrengo gunean erori egin zen, eta urrengo gunean erretiratu behar izan zuen forunkulo oso mingarri bat zeukalako. Bizikletan ibili zaretenok, badakizu ze problema izan daiteken forunkulo bat izatea perineoan, hain zona sensiblean, silin baten gainean 250 kilometro egiteko, ez? Oso mailotori azkarra izan zen lehenengo ura. Bueno, ja, koloretako argazkiak ikusten hasiko gera, bagatoz gure garaira. Hau Tourra da, baina nun den badakizue? Frantzian da, badago pista bat jakiteko Frantzian den ala ez. Guardia Zibila, trikornioa, betaurrekoa, zigarroa eta guzti, ez? Badakizuen nun den? Gasteizen, bai, Gasteizen, hau da Josena Zabal, Zaldibiarra, Gasteizen, nun eta KAS fabrikaren aurrean jarritako helmugan etapa irabazten, ez? KAS talde mitikoa zen, eta lortu zuten etapa bat Gasteizen egitea. Izpegitik sartu ziren, eta begira, garai hartako, hau da, 77an. Garai hartako testu inguru politikoare ulertzeko, 77an, izpegitik pasa ziren, Baigorritik Baztanera, muga esan nahi dut, han zeharkatu zuten, eta karrera gelditu zuten ordu batez, lehertu zelako, lehergailu bat jarri zuten mugan, mendian, erori ziren harri batzuk, ume bat eta emakume bat zauritu zuten, eta errepidea gelditu zen tapatuta, orduan, dena garbitu arte eta berriz pasarte, tropela geldi egon zen. Claro, garai hartan gertatzen ziren gauzak, Espainiako bueltan gertatzen zirenak, gertatzen ziren, ez? Eta testu inguru horretan, gero kaseko ziklistak oso prest zeuden egun horretan eskapada guztietan sartzeko, eta Josena Zabalek etapa irabazi zuen Gasteizen, ez? Bere taldearen etxean. Pixkat aurrera egingo dut, hau da Miguel Mari Lasa etxean ere irabazten, Biarritzeko hipodromoan, hori ikusten duzuen hauts hori da, hipodromoa etzelako asfaltozko pista bat, zan errautsezkoa, errautsola kompaktatutakoa, baina eta Lasa izan zen oso ziklista azkarra hori ere hankekin da, baita buruarekin ere, eta berak esaten du, ziklista asko zeuden ni baino azkarragoak eta indartsoagoak. Eta hankei eraginez irabazten zuten. Baina nik hankei eta buruari ere eragiten nion eta horregatik batzuetan irabazten nien. Kasu honetan, hilabete batzu lehenago, Euskal Herriko itzuliko etapa bat bukatu zen Miarritzeko hipodromo honetan. Eta Miguel Mari Lasak ikasi zuen egun horretan, pista honetan, gurpilak pixka bat sartu egiten zirela. Eta bizikleta mantxotu egiten zela, etzen asfaltoa bezain leuna. Orduan Tourrean esan zuen, nik hartuko dut Jan Ras, Holandarraren gurpila, hori da Tirraleg, talde gorri hori beltz hortako ziklista erdian dagoena, Jan Rasan oso ziklista, sprinter eta klasikomano oso importantea. Eta Lasak hartu zion gurpila, esan zuen, badakit Rasek jarriko duela desarrollo guztia, platera handia, pinoi txikia, baina, claro, errautsetan hasi zen pixkanaka, eta Lasak pinoi bat igo, eta aurreratu zuen, ez? Berak esaten du, Jan Rasek niri 10 sprintetik 9 irabaziko zizkidan, baina egun horretan nik etapa irabazi nuen, banekielako terrenoan olakoa zen, ez? Hori ere, importantea da txirrindularitzan. Hau, Donostiar batek irabazi duen etapa bakarra denez, pentsatuet bideo labur bat ere jarriko dizuedala, etapa horren amaiera agonikoa ikusteko. Oso presente izango duzue, segurazki, niretzat da nire haurtzaroko oroitzapenetako bat, osea, bakoitza bere biografian Tourra noiz hasten den badaki,
nire kasuan honekin hasten da Turreko lehenengo oroitzapenetako bat, ez? Desde ahí ya se va a enfilar dentro de unos Ez da momentos oso argi el entzuten, oso último ondo será entzuten, el baina, bueno, banderín, último azkeneko kilómetro kilometroa para ikusiko llegar a dugu, meta. Ahí gogoratzen está, duzu Pello etapa hura. Ruiz-Cabestany en primera posición Oso y el pelotón muy agonikoa cerca izan de zen, ellos. Pello Es un Orzijoan terreno Fede ahora Txabe sí bizkaitarrarekin, que les puede favorecer. Ahora es cuando empieza ya el eta ligero ascenso, atzetik y aquí tropela quizá puedan tener ikusiko alguna duzue posibilidad los corredores nola españoles. datorren ziztu bizian, eta Momentos, pues, intensidad, 1000 metros que se van a Pellok esaten du extender orain, de una bideoa manera ikusten duenean, increíble. agobiatu 1000 egiten dela, metros que van a pentsatzen duelako durar gaur lo bai harrapatuko indefinible por naute, ez? detrás, a su rueda lanzado. Handator Este gran tropela pelotón tratando de atzean, reducir distancia, Federico Chávez pixkanaka por gora detrás, egiten du delante bideak. Pello Ruiz-Cabestany. El tiempo. Pello parece que se va, efectivamente. Pello se marcha. Pello va buscando la línea de meta. Atención, Pello se va acercando hacia su triunfo. Y es posible en esta etapa del Tour. Acaban de dar alcance el gran grupo a Federico Chávez. Pello se mantiene por delante. Estamos viviendo con intensidad y con nervios, por qué no decirlo, estos momentos realmente espectaculares, de una tensión tremenda. Prácticamente las palabras se nos amontonan en la boca, no nos sale la palabra ni somos capaces de hilvanar las ideas con tranquilidad. Lo único que vemos es a este hombre, Pello Ruiz-Cabestany, luchando de forma desesperada por el triunfo. Por detrás de él se van a lanzar otros corredores. Hay un hombre también español por delante del grupo deportivo TS Reynolds. Nos da la impresión de que es la guía. Ahí está Pello. Pello intentando llegar a la meta. Va a tomar la curva, la última curva de cara a la pancarta. Momentos de una gran intensidad. Pello siempre por delante. Atención, va a ganar Pello. Victoria de Pello Ruiz-Cabestany. Erik van der Aerden, segundo, Matthew Hermans, tercero, y en cuarto. Bueno, eta hau barkatuko jazu argazki hau jartzen badet. Eskuinekoa Pello Ruiz-Cabestany da, ezkerrekoa da, bueno, gero ziklismoari buruz idatzi zuen kazetari bat, donostiarra. Claro, benetan, orain Turra Euskal Herrira dator, eta nik, bai, gogoratu nahi dut, ume bezala nola bizi genituen, ziklistak eskura izateko aukera, ez? Hau klasika batean da, baina Turrean ere izan genituen oso gertu, 82an, ez? Bueno, argazki hau errepikatu genuen, hau da, 1986koa, Pellok Turreko etapa irabazi eta oso egun gutxira, eta 2012an Pellorekin fotoa errepikatu genuen, ez? Ikusten duzue, Pello maillot berdinarekin, eta, bueno, ikusten dituzue desberdintasunak, ez? Eta 86ko beste argazki bat ere badaukat, hau, ikusten duzu, ez? Errepikatutakoa. 5. Beatlearekin, da Beatle baten melena marinorekin. Bueno, hau importantea iruditzen zait, gero nahi bezu debate egingo dugu Turraren etorrerak ze suposatzen duen, positiboan, negatiboan, ze gauza hon eta txar dauzkan, baina, bueno, alde honari helduta, nik bai sentitzen dut Turra daukan indarrak balio duela, gazten lilura hori sortzeko eta ziklismora erakartzeko, eta, bueno, badauka, ez? Ez dakit, ni 80garrengo hamarkadako umea izan nintzen, eta hamarkada horretan, ziklista euskaldun honenek etapa bana irabazi zuten Turrean, oso deigarria izan zen, eta gainera asko talde euskaldunekin. Nik hor ulertzen dut ziklismak nola funtzionatzen zuen ondo garai batean, izan zen urrezko aroa. Zergatik? Bueno, Pellok irabazi zuen Orbearekin, Seat Orbearekin, baina Gipuzkoar bat eta Orbearekin irabazten. Fede Txabek, Bizkaitarrak, Alpe d'Huezen irabazi zuen BH-rekin, Gasteizko beste bizikleta fabrikatzaile bat. Julian Gorozpek Reynoldsekin, Bizkaitar bat eta Reynolds Irurtzungo enpresa bat. Osea, eske normal bizi genuen garai hartan, baina Turrean zeuden BH, Orbea, Reynolds, Fagor, berriz ere Kas, oso deigarria da, ez? Marinok ere etapa bat irabazi zuen, 11 ez zen euskal taldea, baina nik esango nuke Kas berria izan zela, orain esango du zerbait horri buruz. Maillotean etxe ondo ikusten da, eta zein dator Marinoren atzetik? Bueno, pues gero etorri zena, ez? Miguel Indurain, Atarra Biarra, niretzat nik hau interpretatzen dut horrela. 80ko hamarkadan egon zen urrezko aro bat, oinarri oso sendoa zeukan txirrindularitzak, txirrindulari eskola pila bat, ni umean nintzen garai hartan, ume pila ibiltzen ginen txirrindularitza eskolatan, lasterketa pila bat, kadetetan, juveniletan, babesleak,
lasterketak, Euskal Herriko itzulia bakarrik ez, Euskal Bizikleta, Donostiako klasikoa, Ordizia, Urkiolako igoera, Amorebietako karrera, Lizarrakoa, sekulako ekosistema potentea zegoen, babesleak, fabrikak, eta piramide horren goiko puntan zeuden, Kabestani, Gorospe, Etxabe, Lejarreta, eta kontestu horretan ere, Indurain sartuko nuke nola ez, talde nafar bat, txirrindulari nafar bat, Etxeondoren mailotarekin, eta Donostian gainera. Osea, hau da niretzat momentua, Egiptoko piramidea baldin bada esan dudana, hau da, eguzki erregea puntan dagoena, horiz jantzita Indurain Donostian. Osea, nik 16 urte neuzkan eta dauka sekulako oroitzapena tur honena, eta hau ez da kasualidade bat. Eta hau da segurazki, gaur egun ikuspegi kritiko batetik ikusteko, orain atzerago nola gauden erakusten diguna, Orain ez dago horrelako piramide sendo bat. Eta Indurain bat egotea, izan daiteke kasualago edo ez. Baina piramide hori ez da hain sendoa. Eta zailagoa izango da, nik oraindik pentsatzen dut, nik nahiko nuke Pello Bilbaok Bilbon irabaztea etapa, horrela Bilbao, Mailotoriarekin Bilbaon, hori izango litzateke narratiboki perfecto, baina zaila da, Orduan, ikuspegi kritiko hori ere mantendu behar dugu. Eta, bukatzen joango naiz, ia 8 dira, baina azkeneko urteetan zer egon da, Indurainen ondoren presio handia jaso zuen Abraham Olano Gipuzkoarrak, bere ondorengoa izan behar omen zuelako, hori ezinezkoa zen, sekulako palmaresa lortu zuen Olanok, Turrean ere etapa irabazi zuen, podiumaren lehian ibili zen, munduko txapelduna, oso ziklista handia, sekulako palmaresa zeukana, baina beti Indurainen itzal hori, eta hori nahiko bidegabea iruditzen zait. 11 esan dut, David Etxeberriak irabazi zituen 2 etapa urte berean, eta 11 etzan euskal taldea, baina euskal presentzia handia euki zuen, eta berriz ere niri oso kurioso egiten zait blokearen ideia. Kas bezala, 11ri buruz zer gogoratzen dugu, taldea. Ez dugu gogoratzen, egon ziren Jalabert eta Zule eta Marino, baina normalean ziklismo oso individuala da, baina kasu batzuetan taldea gogoratzen dugu. Kas taldearen kasuan eta 11ren kasuan ere, erlojupeko taldeak irabazten, taldekako sailkapena irabazten, eta gero, kasek erlojupeko bat irabazi zuen Turrean, 11 ere bai. 11 Igor González Galdeano Mailotoriarekin, taldekako erlojupekoan lotutakoa, Joseba Beloki, David Etxebarria, Abraham Olano, euskaldun asko, eroski ere dirua jartzen hor, kasu honetan, Eta, hau izango zen, segurazki, Euskal Txirrindularitzaren azken momentu handia, gero Euskaltel etorri zen, noski, baina Belokiren 3 podioak, eta gogoratzen dugu denok, Belokiren erorikoa, Berak esaten du, pena daukat, jendeak gogoratzen duelako nire istripua. Baina istripua hau izan zen, nire 3 urte oso handiren ondorio bat, 3 podio egin zituen, oso ziklista gutxik lortu dituzte 3 podio Turrean, eta aurrengo urtean Beloki oso erasokor aritu zen, Armstrongi irabazteko saioan, eta istripu larri hori izan zuen, eta hortxe bukatu zen bere karrera, baina bukatu zen momenturik gorenean, Armstrongi erasoa jotzen ari zitzaion momentuan, eta hori gogoratu beharko genuke, ez bakarrik drama, baizik eta indarra, Joanes Omarriba, emakumearen presentzia oso txikia izan da ziklismoaren historian, pixkanaka orain, azten ari da, pixkanaka, eta Somarriba izan zen alako, ez dakit, espejismo bat, sortu zen oso baldintza zailetan, 3 tur irabazi zituen, baina alako batean ekiporik gabe gelditzen zen, ez zegoelako babeslerik, eta negua pasatzen zuen babesleak bilatzen. Turreko irabazlea, Giroko irabazlea, eta ez zuen babeslerik bilatzen, Hala ere, Turra irabazi zuen, Somarribak irabazitako turrak, ez zeukan tur izen ofiziala, hori badakizue, beste antolakuntza batek sortu zuelako, baina, Frantziako lasterketa bat etapaka, nazioarteko lasterketari gogorrena eta ziklista honena zeuzkana, nire ustez dudari gabe, kirol mailan ekibalentea zen eta turra zen, 3 tur irabazi zituen, eta, turroietako bat, por cierto, Bilbon atera zen, eta Somarribak irabazi zuen horiz,
Indurainek Donostian egin zuen bezala. Beraz, aurtengoa da lehenengo turra Bilbotik atera dena, nik esango nuke 3. dela. Aurtengoa, Somarribarena, emakumena, eta 1910ean Vicente Blanco Parisera joan zenean bere turra Bilbon hasi zen. Eta ja, orain bai, bukatzeko, Euskaltelen garaia, berriz ere oso gauza kuriosoa, blokea. Neri gehien gustatzen zaidana da talde honen sorrera. Fundación Euskadi zenean, Euskadi Fundazioa. Bazkideek jendeak dirua jarri zuen talde bat sortzeko. Hori gauza ikaragarria da, oso arraroa da, oso bitxia. Da, gizarte baten bultzadak sortutako talde xumea hasieran, erakunde publikoak ere dirua jarri zuten, gero enpresa bat sartu zen, Euskaltel, eta hori ere fenomeno kuriosoa da. Enpresa baten kolore korporatiboa bihurtu zen kolore nazionala, hori ere gure psikoanalistaren gana joateko gai bat ere bada, ez? Euskaltelek izan zituen oso urte honak, hemen Iban Maiok Alpeduezen irabazi zuen, hemen Turmaleten momentu hau ikonikoa da. Ulrich eta Armstrong, turra menperatzen zuten biziklistak, eta haiekin batera beste bi bakarrik. Iban Maio eta Aimar Zubeldia, ez? Laisekak irabazi zuen Luzardi denen, baina batez ere zer gogoratzen dugu? Jendea, ez? Zaleak, marea laranja hori, ez? Hori da niretzat deigarriena. Eta gauza bat dago niri gustatzen zaidana, bereziki. Izan ditugu garaiak txapeldun handiekin, Indurainekin, edo Euskaltelen garaian, Iban Maio eta Laiseka eta Zubeldia eta bar. Eta orduan jende asko joaten zen turrera, ez? Txapeldun bat geneukalako etxekoa. Baina gero, txapeldunak izan ez ditugun garaietan ere, jendeak joaten jarraitu du. Hau da, hemen dagoen zaletasuna nik uste dut benetazkoa dela eta ez dago txapeldun baten baitan, ez? Eta nik uste dut hori dela gure oinarririk sendoena. Ez da moda bat, marea laranjaren garaietan nik uste dut moda edo hori batzutan pasa egin zela, muga batzuk gainditu zituela, esango nuke juliganismo pixka bat ere egon zela urte batzuetan, eta hori batzuk ez genuen oso modu erosoan sentitu edo bizitu, baina bueno, pasatu zen, eta orain ikuste dut jendeak badakiela, kirola hau errespetatzen eta nola jarraitu behar den, ez? Eta zaletasun hori hor dago, eta nik uste dut orain turra hona datorren momentu honetan, bueno, Juan Magaratenen garaipena Mont Ventoux, Izagirrerena, eta azkeneko Euskalduna irabazla izan dena turrean, Omar Fraile, ez? Nire artxiboko beste argazki bat jarri dut, ja bukatzeko, hori, turrak niretzat zer ekarri dezaken ona. Eta da, bai, eskaparate bat da, eskaparate publizitario turistikoa da, dudari gabe, hori eztabaidatu daiteke, ondo iruditzen zait, baina jode, erabili dezagun, benetan sustatzeko, bueno, zaletasuna, baina ez bakarrik konpetizioaren zaletasuna. Osa, ni txirrindularia izan nintzen eta konpetitu nuen, eta konpetizioa asko gustatzen zitzaidan, eta nahiko nuke oraingo gaztek ere hori jasotzea, txapeldun handiak etortzen direnean. Baina, bueno, bizikletaren beste erabilera batzuk, nik uste dut oraindik asko daukagula lantzeko, ez? Erabilera ludikoa, viajatzeko, mugitzeko. Orain benetan esango dut, ze poza eman didan, Angelillo etorri denean, Tolosatik bizikletaz, kaseko mailotarekin, esan, joder, ziklista bat, joder, bizikletaz etorri da. Zuetako norbait agian etorri da bizikletaz Santelmora, baina asko daukagu lantzeko bizikletaren inguruan. Ez bakarrik konpetitzen, ez bakarrik martxa deportibo horietan errekorrak egiten. Hori ondo dago, bakoitzak egin dezala nahi duena. Baina bizikleta askoz ere anitzagoa da, ez? Hirian mugitzeko, garraio bezala, ez bakarrik lehiaketa eta turra, jode, bizikleta, ez? Zentratu dezagun pixkat begira da bizikletaren alde guztietan. Eta amaitzeko bai, azkeneko egurra, noski, bihotzean eta oroimenean presente daukagun Jesus Txomin Perurenen argazki bat daukan hemen jarrita agur esateko, eta eskapatu zait. Bilatuko dut, badezpada. Baina, bueno, hori jarri nahi nuen bukatzeko. Bueno, pixkat interruptuz izan da, baina Angelek ekarri ditu Txomin Perurenen txapa batzuk, badaukazu erakusteko? Txapa, bai, txapa ematen bukatuko dugu. Bueno, argazkia ez dut jarri, baina hemen oso txapa polit bat ekarri du Angelek, Txomin Perurenarena, eta Txominek islatzen zuen segurazki, hitzaldi honetan kontatu duan guztia ondo konzentratuta, ez? Bueno, hau izan da dena, orain nahi baduzu zerbait komentatu, galdetu edola, mikrofono bat egongo da, streaming bidez jarraitzen dutenek ere entzuteko. Eskerrik asko.
Bueno, eskerrik asko. Bai. Ander, oso interesgarri izan du da. Komentatu duen bezala, norbaitek zerbait esan nahi balin badu edo galdetu edo, mesedez altza dezala eskua eta... Edo zuzendu, edo osatu, edo... Hori da. Bai, hor mikroa pasako dizute, bai. Turra beti uztailean korritu da? Bai. Hasieran igual uste dut batzutan ekaina erarrapatzen zuela, baina bueno, beti garai beretsuan, bai. Eta Pello Irebesezunien etapa, zuzendaria zein izan? Txomin Perurena zen, Pelloren zuzendaria etapa irabazi zuenean, bai. Hori ere, zuzendarien paperaz eta aipatu, baina hor, langarik asko aipatu dut, baina Txomin Perurena ziklista izateaz gain, zuzendaria ere izan zen, gero beste hainbat bezala, Gorospe ere izan zen, eta beste asko bezala, ez? Bai. Ezin sinistu Pablo isilik gelituko zeanik. Venga, ba, Pablo, venga. Lo gelditu zea, ez? Lehendabizi eskerrak eman, Anderri oso txarla interesgarra izan da. Baina nik, 3 egun horiek antolatzeko Eusko Jaurlaritzak egin duen ahalmen hori handia izan da. Eta nire zalantza da, ez zote dan, batetik dau turismoa guzti hori izatu, osea, ustartu behar da, baina ez zote dan, neurri batean erabilpen politikoa komilarten egiten, eta pixkat kontra esan aran joa. Aurten, Gipuzkoan, Bizkaian, Nafarroan, gazteak, afizionatuak ibili diren bezala probak antolatzeko, oinarrizko txirindularitza ustartzeko, nola ibili diren kontutan eukita, horren zaldaun, eta zure iritzia jakin nahi nun, kontra esan batetik egea elitezko eta beharrezkoa da, turismoa, jendea, gure herrialdea saltzeko, horrelako tirutan, horrelako saltzatan sartzen, baina bestetik badao, nola baiteko gabezi bat. Eta gabezi hori da, gu jazteu konpetitzen ibilita gaude, baina gure garaia pasada, baina gaur egungo gazte ekumeak eta pixkatzuk amaitu dezun horrekin lotura dauke ez. Hori sustatzeko behar da babesa, eta babesa hasten da, motoen lazte jartzen, ertzantza polizia gehiago jartzen, badaki seguraski beste zeinek ez ere ginetan ibili barko dutela, lentasunak beste batzuk izango direla, baina kontra esan horrei buruz zuk zer diozu? Bai, hori argi dago, debatea nik uste dut zorionez nahiko presente egon dela azken asteotan, eta ziklista goi askok ere hori aipatu dute askotan, elkarrezketatan, eta nik uste dut eskertzekoa dela, esatea, oso ondo, ni pozik nago, turra datorrelako, oso ziklismo zalea naiz, asko gustatzen zait, desiatzen nago, ez dakit noa juteko, jaizkibelea, edo leku bat topatzen dugun lekura. Uste dut positiboa dela olako ekitaldia handi bat ekartzea, jendearen gogoa pizteko, guk ere disfrutatzeko, eta gero, munduan gure motoa saldu nahi badugu, hori beste debate bat da, baina, ez zait gaizki iruditzen. Baina bai, erabili ezagun hori, zuk esan dezun, kontraesan hori, mai gainean jartzeko. Osea, ez dezagun utzi, zertarako balio dezaket turrak, nire ustez, sozialki, gauza hauek planteatzeko. Osea, ez usteko bakarrik agintarien argazkiak eta eskaparatea izaten, bakarrik turra, ez? Eta sozialki gauza asko bultzatu daitezke turraren oi hartzunarekin. Orduan, horretan jarri behar dugu pixkat, zuk planteatu duzuna, debate hori egonda, gazte mailako lasterketek aurten bereziki izan dituzte arazo handiak aurrera ateratzeko, eta bat baino gehiago bertan bera gelditu da. Orduan, mingarria da ikustea, bai, munduko ziklistarik onenak ekarriko ditugu, baina gero hemengo kadetek eta juvenilek ezin dute karrera bat egin, ez dagoelako mediorik, ez? Orduan, zer da importantea benetan gizarte batean? Orduan, horri serio heldu bartzaio. Hori alde batetik, eta gero esan dudana, hori lehiaketara edo kirolaren aldetik, ni oso aldekoa naiz, ni kirol hori praktikatu dut konpetizioan, eta konpetizioaren alde nago, gustatu izan zait beti, ez dute zer esango horren kontra. Baina horrez gain ere bai izan dut, ez bizikleta, ez dugu benetan serio hartzen. Eta amorru pixkat ematen dit, hemen oso sinetxita daukagu gugarela, ez dakit, munduan zilborra, ez? Eta hemen ziklismoa, eta bike country, eta, bike country izango da,
konpetizioaren zaletasunean. Baina gero beste gauza askotan, oso atzean gaude, Europan pixka mugitu bazera, nik bizikletaz bidaiatu desente Europako hainbat herrialdetan, eta asko daukago ikasteko, ez? Eta hemen dagoen autokonplazentzia hori, uste dut kritiko izan behar dugula, bai, bide berdeak, bide gorriak, hirian mugitzeko, eta trena, eta ez dakiz zer, hori asko dago, eta gainera iruditzen zait, hipokresia handia dagoela. Osa, motoa saltzen da, hemen oso aurreatua bagunde bezala, gero kilometro bateko bidegorri puska egiten dute, eta inaugurazioa foto eta guztitzen, baina ostia, asko falta egiteko, ez gaude arro egoteko, gauza on asko egin dira, eta baina turra nik uste erabili behar degula, hau dena ateratzeko, eta planteatzeko, eta serio hartzeko, gero ez dakit benetan zerbaiterako balioko duen, baina azkenean jendeak ere erakutsi behar du erabilerarekin, ez? Angelek erakutsi duen bezala. Ez dugu beti joan behar bizikletaz Tolosati Donostira hitzaldi bat entzutera, baina ulertzen diazu ezer esaten dudan, ez? Osea, bultzatu behar dugu aktiboki, osea, hobeto bizitzeko modu bat dela sinisten dut nik, ez? Eta turran gaztatutako dirua, gero esaten dute ez, itzuliko da, beti itzulera publizitario hori kalkulatzen dute ez dakizte formula magikorekin. Baina horretaz aparte guri zer ekarriko digu, aldatuko du zerbait? Ez dakit, pandemiak ere aldatuko zuen mugitzeko modua eta mugikortasuna eta bar, eta gauza batzuetan okerrago gaude. Orduan, kotxearen erabilera igo egin da azkeneko urtetan Euskadin. Eta trena eta bizikleta erabili nahi baduzue, badakizue zer dagoen. Orduan, ni ez nago turraren kontra, turra etortzaren kontra, oso pozio joango naiz. Baina, beste gauza batzuk mugitzen ditugun, ez? Bueno, atzalde hon, Ander, benetan txarla super interesgarria izan da, eta, ni bai hortan nizun bizkate bai galdetu, ez? Nola bultza dezakegun hori, de hecho, hori nahi nizuen bizka partekatu, ez? Azken finean, ni bizikletan etorri naiz, baita ere, ez Tolosatikan, gertuago, baina oso bizikleta zalea naiz, ez dut konbetitu, ez du bezala, baina ezagutu zaitut konbetitzen eta asko jarraitu zaitut. Baina bai, gero eta gehiago arduratsuago sentitzen naiz, nola batez donostiarra naiz, eta donostiko sensazio hori, zenbat kilometro dauzkagun bidegorrianak, nola bultzatzen dugun, bizikleta, nola maite dugun, eta pixkat marketing bat omen da. Eta gero egia da, esan nuke ez bakarrik instituzioek, baizik eta jendeak baita ere, egundoko liskarrak sortzen dituela konbibentzia honekin, ez? Kotxea respetatzen da, semaforoak respetatzen dira, bizikleta datorrenean egundoko algadarak botatzen dira, ez? Eta jende asko kexa egiten du eta ademan hori erakusten du, ez dagoela ados bizikleta horiek hirian zirkulatzearena, ez? Zuk esan duzu ongi, Amsterdam batea zoaz, edo beste hiri batea zoaz, eta lehentasuna bizikleta daukate, eta gaina daude semaforoak bizikletarentzako, eta ikusi behar dituzunak, adi ez, etortzen dialako ezker eskubi. Nola bultzatu dezakegu hori, baita ere sozietatekan, ez? Ez bakarrik instituzioa, baizik eta gizak, bertan bizikean, ez? Hori da nire kezka, ez, gaur egun. Hori dutako nuke. Nik, eskerrik asko, nik ez nuke uste eta katsa litzatekela gerra moduan planteatzea, ez? Ziklista kotxeen kontra, bizikleta erabiltzen duten gehienek kotxea ere erabiltzen dute, eta oinezkoak dira. Azkenean da, konbibentzia eta respetu pixka bat, ez? Denon artean. Ni harritu nintzen, Eslovenian, Ljubljanan, hiriburuan, zentroan ezin da kotxe pribatuarekin ibili, baimendu batzuk ibiltzen dira, eta gero autobus elektrikoa daude etengabe mugitzen, doainik, nahi dezunean hartu, batetik bestera mugitzeko, denak oinez eta bizikletaz. Eta zentroan, ez dago bizikletentzako biderik, denak nahaztuta doaz, eta sekulako pakea eta lasaitasuna. Jende oso errespetu handiz, ziklistak oinezkoekin, eta ze hiri lasaia, guztua ematen du hemen ibiltzea, zaratari gabe. Nik uste horrera joan behar dugula, neurri zehatzak eta eztabaidatuko ditugu, eta bidegorria nola dagoen diseinatuta, eta hori eztabaidatu behar da. Baina uste dut, kontzientzia hori hartu behar dugula, ez dakit,
benetan uste dut bizitza kalitatearekin lotura daukala. Osea, ni ez naiz, ez dugu izan behar integristak edo bizikletaren fanatikoa, jende batentzat ez da soluzioa bizikleta, ezin dugu denok erabili, hori ulertu behar da, noski, denontzat aukerak egon behar dira. Kotxea beharrezkoa da, gauz asko egiteko, baina ikusi behar da, zen neurriraino eta zenbaterainoko protagonismoa izan behar duen, ez? Nik ikusten dudana, ni Italiara asko joaten naiz. Eta Italian oso gutxi errespetatzen dute txirrindularia. Osea, kotxea pasatzen dira, baina nik lotzen dut han gidatzeko moduarekin. Osea, han ziklismo kultura handia dago, baina batez ere dago kotxearen kultura, kotxea dago zentroan. Kotxea parkatu daiteke espaloi baten gainean, zebrabide baten gainean, da ez da zer gertatzen, da. Osea, eta gidatzen dutenei ez zaio okurritzen ere, jode, igual pixkat itxoin behar dut ziklista aurreratzeko keba, osea, ni noa eta ziklistak enduko da. Eta horrik uste hori da, kotxe-zentrismoa, ez? Eta hori pixkat geistea dela esango nuke helburua, ez? Eta nola bultzatu daiteke, erabilerarekin eta pixkat, pixkat krispazio hori edo tensio hori ere geisten, ez? Denok azarretzen gera asko gehiegi, batzutan semaforoan eta hori pasada eta ezakizer. Eta nik uste hori pixkanaka baretzen joan behar dugula, pixkat, ez dakit oso ondo nola esan, oso hippie gelditu gabe, baina bai, ez? Ez dakit, bai, osea, nik ere ez dut integrista esan nahi, nik ez dut hitz egiten kotxeen kontra, osea, nik ez daukat, baina erabiltzen dut tarteka, eta behar dugu, eta hirietan ere bere lekua izan behar dute, baina, neurrian, eta, nik ez dakit zer gertatzen den trafikoan, baina ni neu, kotxe bat hartzen detenean, karakterra gaiztotu egiten zaigu, azarretu egiten gera, itxoin pixkat, ez da zer gertatzen, ez dakit ze azterketa psikologiko behar dugun, baina, ez dute zer zehatzik erantzun, baina zaila da, ez? Gabon, mila esker itzaldiagatik, oso interesgarria izan da. Galdera bat egin edizutia, ze pentsatzen duzun. Joseba Beloki zen. Netzako Joseba Beloki da haundinetako bat. Bai. Joseba Beloki egin zuen nio sokerrez banago, 2 edo 3 bider, bigarrena gelditu zen, Frantzia kulturrean, eta lehena irabazlea, ez dakit zen izan zen, zeren garai hartan Armstrong izan zen, baino... Ez dago garailerik orain. Orduan, ze gertatzen da, orduan, Belokik irabazi ditu 2 tur momentu hontan? A ber, oso gai, nik hau berari galdetu diot zuzenean, orain dela gutxi elkarrezketatu nuen. Aurretik esan nahi nuen, bukatzeko ahaztu zait, errespetuarena, esan behar dut, oso leku gutxitan sentitu dut, kotxeek hemen ziklistekin daukaten errespetu hori. Hori ere esan behar da, Eta hemen denok dakigu, barkatu, orain boltatuko naiz Belokiri buruz erantzutera. Neri gertatzen zait, eske, kuriosa da, baina da muga pasa, eta muga, nabaritzen da, osea, hemen, benetan, kotxe gehienek errespetu handiz aurreratzen gaituzte, itxaroten dute, beti dago liskarren bat, baina hori ere esan behar dute, hemen, ni uste pozik egon gaitezkela, ez negatibo egizateko, itxiko dut hori. Beloki, nik Belokiri galdetu, Belokik egin zuen 2 aldiz 3. eta behin 2. Beraz, teorian, Armstrongi bere turrak kendu zizkioten, baina ez zizkioten urrengoari eman. Adibidez, Landiseri ere kendu zioten turra, baina Pereirori eman zioten, 2. Hor ez dago kriterio argi bat. Teorian, baina ez dute argi esaten, teorian Pereirorekin fidatzen dira, edo Pereirok ez du mobidarik izan, orduan, Landis kendu, Pereiro da tur baten garaile ofiziala. Armstrong kendu zutenean, Armstrongen ondoren zeuden 2. hoiei ez diete turra aitortu. Ez Belokiri, ez Ulrichi, horietako asko ere ibili zirelako implikatuta, Operazion Puerto, hau, bestea, baina ez da hori garbi azaldu. Nik Belokiri galdetu nion, ze iruditzen zaizu, zu 2. zera, ofizialki, baina ez dago lehenengo sailkatu bat. Eta berak esaten du, klaro, eske guk ezin dugu ezer egin, ez dakigulako ze arrazoi dagoen neri tur bat ez aitortzeko, ez? Eta ziklisten artean ere gutxik eskatzen dute, gutxik reibindikatzen dute aizu, nik naiz irabazlea, ez? Hori ere, beraiek erantzun behar dute, ez nik. Baina Belokik ez du hola aldarrikatzen, ni naiz tur hortako garailea, ez? Esaten du, ni 2. izan nintzen, lehenengoa ez dago, eta beste kasu batean badago. Orduan, badakigu garai horiek oso ilunak izan zirela, oso gora beratsuak, eta jendeak igual nahiago du gehiegi ez mugitu urte horiek. Orduan,
horrela gelditu da. Eta sailkapenetan, turraren sailkapen ofizialetan, 7 urtez ez dago garailerik. Armstrongen urtetan, inork ez du irabazi turra. Bigarren bat dago, Beloki adibidez. Eta oso ados nago, ziklista handia izan zela, eta gainera, lehen esan dut, 3 podio egitea, eta jarraian oso ziklista gutxik lortu dute. Eta segurazki, erori zen urtean, Armstrongi turra lehiatzeko moduan zegoen. Eta pena horrekin gelituko gara betiko, ez? Berak ere, pena hori dauka, noski. Baina, ziklista handia izan zen, dudari gabe. Legez, behan, nahiko balu, eta epailea emango baluke kasua irabaziko luke, pentsatzen dut. Berari galetu beharko dugu, zergatik, berak ez du nahi, edo ez du egin, edo... Gabon, eskerrik asko itzaldiatik oso arra izan da. Itzein deu, kotxe salien errespetua buruz, baina ni azken aldian, bizta guztien hil naiz bizikletan, eta azken aldian bastante preokupazioa handiakin bizi dut, eta ikusten dut, txirrindulari asko, bereziki azte burutan, masifikazio desente, eta txirrindularien aldetik daun errespetu falta pixkat, enten dituzten pelotoi handi horiek, ez dakit, gure garaian, igual erakusten ziguten norma basiko horiek, zein bertzan, binaka, pasua eman, gauza batzuk, eta gaur egun ikuste zitutena, ikuste ditut txirrindulari berri asko, eta errespetu falta pixka bat. Ez dakit, beldur pixkat ematen dit nahi, esotegea nahi, edo esotegea nahi txirrindulari batzuk geure kontran, eta azkenian... Bai, ni asko ateratzen naiz eta ikusten ditut txirrindularien artean gustatzen ez zaizkidan gauzak. Eta nik igual tarteka egingo dut bat edo beste. Azkenean denok era karreteraren erabiltzaileak eta ez kotxez, ez oinez, ez bizikletaz, ez dugu dena beti ondo egiten. Ez da inor egongo munduan semaforo gorri bat saltatu ez duenik. Kotxearekin, bizikletarekin edo oinez, ez? Orduan hori argi utzita. Egia da, hor arau batzu daude, eta adibidez binaka joatea eskubide bada, eta gainera leku askotan, gomendatu egiten dute segurtasunagatik, baina baldintza batzuekin, eta gainera, naiz eta baimenduta egon, egia da, ni horrekin ere sensible samarrean izaten naiz, eta igual taldean baldin bagoaz, 5-6 lagun, igual binaka eta ondo, baina zona batzutan ikusten duzu, kotxea pilatzen ari dira, arrimatu pixka bat, utzi pasatzen, edo atera pixka bat hemendik, bestekiko errespetu pixka bat, ez? Ni igual lasaiago ibiltzen naizelako orain, ni ez naiz ibiltzen orain nere mediari begira, nahiko erridikuloa izango litzatekelako nere momentu honetan, ez? Baina, bai, agian badago, lehiakortasun hori, badirudit, bai, tropeloiek, karreran dijoa zela batzutan, ez? Da batzutan, lasai joan behar dezu, eta, esango dizut, hemendik hori ora joateko, azteko, gehienetan zubietatik joaten gara, karretera txikiotatik, ez da holako trafikorik, baina gero bestela karretera nik identifikatuta euskal lekuak non pixkat atera nahiteken 3-4 kotxe baldin badatoz atzetik, pasatzen usteko, eta nik eskubidea daukat, baina, lagundu bestei, ez? Hori bai, denon ardura da, lehen esan dudana, pixkat, errespetu pixka bat eta tolerantzia eta bestei lagundu, ez? Bai, batzutan gertatzen da, tropela handiak, 3. jartzen da, edo handitzen da, jende gehiegi eta kotxe hilara, konbibentzia, ez? Bai, ados nago, bai. Ez duzte hor, eskuntza pixkat baitare beharko zala, txirrindulari, nik uste dut, askotan txirrindulari berri askokin. Bai, zergatik ez, bai, gainera, ez zai gustatzen esaten dutenean, zuk errespetua eskatzen duzu, behin, kontatuko dut historia osoa, nire pekatu ere kontatuko dut. Katalunian, Tarragona, Monkaroti jaisten eta herri batean geunden da ez genuen bidea topatzen. Hiri baten erdian. Eta derrepente ikusi nun kalea, ezkerretara da, eta zeon raia kontinua. Etzetorren inor, olain genuen, bizikletaz, raia kontinua, nahita pasa genuen, kalea hartzeko. Eta municipalak atzetik, mekago, ni hor, dudari gabe, gaizki egin nun, dudari gabe. Etorri zen municipala, ¿qué pasa? Ni aitzakia jartzen, no? Es que no soy de aquí, no sabía por dónde ir, da hor ikusiet kalea, badakit gaizki egin de, sentitzen dut, baina ez zetorren inor, eta pasatu naiz, ez nuen ezer oso garrabe egin, baina gaizki egin nun. Eta orduan, nahi bazun, poliziak arrazoia bazeukan niri izuna jartzeko, eta nik ezin nuen ezer esan. Ez zidan jarri, baina botazian sermoia, esan zian, luego vosotros queréis que os dejen 1,5 metros de adelantar. Eta ni isilik gelitu nintzen ez nulako multa bat nahi.
Baina esan nun, joder, eske nik eskubidea daukat, naiz eta nik infrakzio bat egin, nire eskubideak ez daude horren baitan, Osea, nik semaforo gorri bat saltatzen baet, horrek ez du esan nahi besteak ez nagoela, ez dakit esplikatzen nahi zen. Osea, hau ez da kulpa eta hau ez da, zuk errespetua nahi duzu? Bai, eske errespetua merezi dut, eta momentu baten zerbait egiten bade gaizki, pues igual isuna edo bronka jaso dezaket, baina nire eskubideak ez dira aldatzen, Osea, ziklistak ez dute eskubidea galtzen batzutan gaizki aritzen direlako, kotxe gidariek ere ez. Osea, kotxe bat joaten bada 150an autopistan, ez du eskubidea galtzen besteen errespetua jasotzeko. Ez dakit ulertzen den esan nahi duena. Baina bai, importantea zuk diozuna da. Osea, hezkuntza hori edo errespetu hori edo kontzientzia izatea, jode, errepidan edo bideetan jende asko gaudela. Batzuk oinez, bizikletaz, kotxez, bestei erraztea da kontua, ez? Jode, ez zaudezu horre dena okupatzen. Lehen esan dut kotxe zentrismoa, ez dezagun bihurtu ere, ziklista ahulagoa da, kasu beti ez, baina, ulertzen didazue, bai. Besterik? Zeinak irabaziko Donostiko etapa? Nik Bilbon pello Bilbao nahi dut, bera bizenagatik, eta oso jatorra delako, eta irakurlea gainera, bai. Hemen Izagirre, igual, ez? Perfecto. Bilbon Bilbao eta hemen Izagirre bat. Ez dakit besteri daukazuen, mila esker, eta musuari eta zuei, eta ondo pasa.